Que este domingo, 18 de mayo, celebramos el Día Internacional de los Museos en Abandoibarra. Hemos preparado talleres infantiles, actividades gratuitas y un recorrido audiovisual por los 45 museos de Vizcaya. Actividades en horario de mañana y de tarde. Esan dodanez, domeka honetan museoen nazioarteko eguna ospatzeko, 5 eta 11 urte bitarteko umeentzako tailerren eremu bat aukiko dugu Abandoibarran. Museoakaz lotutako sormen eta hezkuntza jarduerez gozau daien. Goizeko 11 arratsaldeko 3 arte han egongo dira zabalik. Parte hartzeko nahikoa da tailerren gune horretara urreratzea eta izena emotea. Olako errastasunakaz. Parte hartzea librea da eta leku guztiak bete arteko plazak izango dira. Ganera, eremu berean, goizeko 11 arratsaldeko 7 gune bat egongo da bertaratzen diran guztiek ikus entzunezko ibilbide bat egin daien lurraldeko 45 museoetan zehar. Eta euren aniztasuna eta aberastasuna ezagutu daien egun bakar batean. Jakina, Bizkaiko museoek be ospatuko dabe euren eguna eta horretarako jarduera bereziak eta doako sarrera eskainiko dabez euretariko gehienek. Webune honetan dago programatutako jardueren eta parte hartuko daben museoen gaineko informazio guztia. museoeneguna.eus.